Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez be gure gonbidatuak, eurak direlako saio oneri itxurea emoten deutzienak, hau da saioa azur mamintzen dabenak. Eta hori asko estimatzen da, badakizu Eusko ikaskuntzagaz, hemen Bizkaia irratiaren sintonian, hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azkenengo zapatuetan. Eta proposamen bikaina gaurkoa, segaitik ez, Doneiakue bidea. Horretarako, Bizkaiko Doneiakue bidearen lagunak elkartea ezagutuko dugu. Eta gonbidatuak bi dira gaur. Biak, kideak, elkarteko kideak. Bata, Mertxe Mendizabal. Mertxe, ondo etorri zelan zagoz? Ondo, eta zuek? Mentxe, ondo, eta Doneiakue bidea, zeuei esker egiteko asmoz, uinen bidez gainera. Eta bigarren gonbidatua, Miren Amarika da. Miren, zeuri be ondo etorri zelan zagoz? Eskerrik asko ondo, da zuek? Ondo, hementxe, udarako proposamen ona izan leiteke hau, ezta? Bai, oso ona. Azteko eta behin entzule hoi be ondo etorria emonda, alkartea ezagutu gurako geunke, hazikeratik hasteko, ez da, lehengo etzeari oinarriak ipini beharriako, eta purka gero telatua, beraz hortik hasiko gara, eta alkartea esan dugu atarian Bizkaiko Doneiakue bidearen lagunak dela. Bai, arranda. Eta zelangoa da alkartea unozikona zabirtze beharrean? Hasi izan 1900 eta 1981. Asoziazio bezala organizatzen ibiltariari eta laguntzeko. Eta hor jarraitzen dugu, zenbat eta gerora eginkizun gehiagogaz, eta hori jarraitzen da izaten arlanda guztiz be gure eginkizun handiena taikoa. Bai. Bidea egiteko gogoa dutenari, alde batetatik informazioa, bideataz, alternatibak, gero kredentziala, bai. Emon, eta kondizioak, eta behar dienak, hori alde batetak. Eta gero, ja zigara beste eginkizun batekaz ere azizan, alde batetik bideak zehazten, markatzen, instituzioari ere esaten zelan dauzen, edo beharrizena dauzen markatzen eta nondik eta nora. Eta gero beste eginkizun bat almen asko behar duena da albergeari erantzuna ematea. Bai. Eta horretaz nola da dana doainik eta borondatez, nahiko indarra edo emankartasuna behar du. Bai. Horretira egiten dozu esan lanak, esan dugu hasikeran, zuek Miren eta Mertxe kide zariela. Mertxe, zu aspalditik zara kide? Bueno, 5 edo 6 urte edo, holan bai, geixo bihar bada, zakit, bai. Eta esate baterako, zuk zein lan egiten dozu alkartean, Mertxe? Bueno, denpora daukagunean, joeten gara gehien bat udan, lekura, sedea daukagun lekura dan Zabalburu plazan. Bai. Eta han egiten dugu ibiltariari edo laguntza nahi duenari edo nahi daben jenteari ezagutu esan edo kontatu zelan den kaminua, kredenzialak emon, eta bebai daukagu informazioa, nundik nora joen, zema kilometro, nun daude ospetxeak, eta zelan dago kaminua, eta telefonoak, eta hori dana egiten duguan. Eta egoten gara, 2 egun astero, martizenean eta eguenean, zazpiretatik 9:00. Eta hori da, dana voluntarioak egoten garan. Hori, urtean zehar.
Gero udan zabaltzen dugu aterpetzeak. Eta Bizkaiko asoziazioa daukagu edo daukate bost aterpetxe, Bizkaian zehar. Hori iparreko kaminoa egiteko edo iparreko kaminoaren bidean. Eta aterpetxe hau diez Lezama, Portugalete, Pobeña, Markina eta Bilbao, Basurto. Basurto, orain arte egon da Basurto, baina aurten Bilbokoa dago Altamirako auzoan izan zen ikastetxe baten. Hori, udaletxeak utzitakoa. Hilabete birako, ez da? Basurton 2 hile, Markinan 4, Pobeña eta Lezaman bebai 4, eta Portugaleten eta Bilbon 2, Uztailan eta Abuztuan. Bai. Eta, gero egiten dugu bai, joenara, eta, harrera emon ibiltariei, eta, sellatu euren kredentziala, emon lekua lo egiteko, garbitu pizkatxu bat gero joeten direnean, eta, erakutsi eta informazio emon batzuk, kanpotarrak izaten diez, ez danok, baina bai... Gehienak bai kanpotarrak dira? Estatukoak asko, gehienak estatukoak, baina gero edozein lekutatik etortzen diez, Alemania, Brasiltarrak, Italiarrak, bai, asko etortzen diez. Joanen urtien... Bai, datu eta guzti etorri zariana. Bizkatxu bat daukagu, amen. 2009an, Bizkaiatik pasatu ziren 8.023 ibiltari edo peregrinoak. Eta hauek, ez dut esango zenbaki guztiak, baina gehienak pasatu dira Pobeñatik. Gero Markinatik be asko, eta gero Lezama, Portugalete eta Bilbotik ia 1000 hiletan, osea, 500 hile bakoitzean, Uztailan eta Abuztuan. Aurten bakizue denez Año Santo Compostelano, eta hori igarri egiten da? Bai, igarri egiten da, asko gainera, eta jente gehiago etorriko da. Normalien jentea hasten da egiten beste kaminue. Kaminu deitzen dena frantzesa, eta Roncesvallesetik Santiagora. Hau da beste alternatiba bat. Iparreko kaminua dago alternatiba. Bestea egonda edo dago oso beterik, eta tarpetxe joeteko oso goiz altzatu bierzara, oso goiz helduara, oea lortzeko. Eta, hau da oso polita, Iparreko kamino da oso polita, eta gure helburua da, hau markatu, informazioa emon, eta pulsatu kamino, Iparreko kaminoa pulsatu, Endaiatik Santiagora. Hori da gure gehien helburua pulsatu hau. Jentea, geratzen da Bilbon, ikusten birra da pare bat egun, ikusten museoak, eta da gehiago esaten denez erderaz rompepiernas gehiago bestea baina oso polita bai. Eta Roncesvallesera segaitik baten da hainbeste jente? Segaitik dauko hainbesteko tireka da, ni neuena zegoen, ez dakigu segaitik, baina munduan zehar dauka fama Kamino Santiago, naiz eta gehiago. Egia esateko be da oso merke dela be bai. Depende zein den zeure helburua kaminoa egiteko. Batzuk eukitzen dabe helburu religiosa. Beste batzuk bakarrik turismo. Beste batzuk ezagutzea edo bakarrik joetea edo topatu lagunak edo kideak kaminoan bakotxa bere helburua. Eta munduan zehar dago jentea oso interesaturik. Liburuak badaude, irakurtzeko dana eta zelan izan da, noiztik dator, nora doa, eta beste batzu bai daukate helburu religiosa, baina ez dut uste gehienok,
Ez gero eta gitxiago esaten da. Gitxiago ez dute esango, baina helburu asko daude. Eta oso erreza da egitea, oso tranquile joeten zara, bakarrik nahi badozu egin kilometro asko egunero egiten dozu, edo gutxi, edo depende zelan, eta beti topatzen dozu jente oso partikularra. Bai, seguru. Oso berezia, bai. Eta ze behar da, miren eri galdetuko dut, eta miren ze behar da holango bide bat egiteko, doneiako bidea egiteko, gogoa, zapatila edo oinetako onak, dana behar die, batez be gogoa. Bai. Gero, bai, ekipoana ere importantea da. Oinetakoak, pixuaren gora beria oso garrantzitsua da, eta besterik ez. Ze bideak dana ematen du, bakotxak egiten du bere bidea, esperientzia personala jarraitzen da. Batez be jarraian egiten danean. Gi eguner iruzoa zenian, ez da ebaiten eguneroko jarrerakaz. Bai, batez be luzeago egiten danean, da oso esperientzia aberatza pertsonaren zat. Ze bakotxak aurkitzen du bere realitatea, bere neurria, eta beti dago denbora norberengan eta inguruongan pentsatzeko eta egoteko. Oso garrantzitsua da nire eretxiz. Eta jenteak zer egiten dago gehiago, oinez, bizikletan? Gehienak oinez. Bizikletan, astoz ere inoz egin dute. Bai, batez be oinez. Oinezkoa da garrantzitzuena. Eta, beste gauza bat gure du azaldu. Honek albergetaz aukera eukiteko joan behar da oinez, apoio barik, da egokiena. Ze oinez doan batek deko aurrera preferentzia aurkitzeko lo egiteko bidea. Ez jentea daroana beren apoioak edo kotxe batekin edo norbaitekeroa. Orduen horretauka oinez doazena tekie preferentzi osoa, bai bizikletaz, bai beste mediotaz doazen personaren. Behar izan gehiago bai, ez da? Bai, hori beti zaintzen da. Eta aterpetxeak aitatzen gabiltz behin eta berriro, azken baten aterpetxea tira zeuen helburu nagusia esaten izan dugu, ez da? Bat, nagusietakoa. Nagusietakoa. Bai, nagusietakoa. Eta izeten dira lekua, bai herriak ematen digutenak edo itxiten digutenak. Eta zoritxarrez, Bilbon ez daukagu, bakarrik daukagu udaletxeak itxita, zentro batzuk irakaskuntzan menpean dauzenak, eta orduen bakarrik ustailan eta guztuan. Gu gure geunke, eta uste du zuzena dala Bilbok eukitea alberga bat. Bai, laguntzak gure almena guztiz lotuta dago sortaz. Gure borondatea bada, baina ez deku beste almenik. Eta hor ikusten dozue, mertxe hor behar izan ikusten dozue, ez da? Uste du baiet, naiz eta jente gehiago etortzen da Bilbotik pasatzeko, eta bide hau oso importantia izango da, eta jente gehien eta gehiago etortzen da. Orduan importantia izango zen. Eta gainera, Bilbo zer izango da, ez dakize gaur hartu dau Nobel dela, ez dakize iriaren asunto oso importantea, orduan behar dau Bilbon eukitzea, terpetze fijo urtean zehar, uste dut. Nahi nuke esan gure kideen asuntoa, asoziazioaren, badaukagu beste helburu batzuk egiten dugu bai itzaldiak, kaminuren buruz, urtean zehar, gero irteerak egiten dugu. Eta irteera hauek daude zabalik edo zeinentzako. Esaten dut,
adibidez Baste Santuan, edo zubi luzeak daudenien, egiten dugu, aurten, joan den urtien, joan ginen Kadizen bebai dago kaminuen bat, aurten Sevillatik beste kaminuen bat, Ruta de la Plata deitzen dena bebai eginda daukagu, gero, esaten dut horrekin ez da bakarrik ibiltariari laguntza emon, hori bai, importantie da, eta terpetxak edaman, eta hori, bai egin geuentzako eta zabali dago nahi duentzako bai, beste ekintza batzuk, bai itzaldiak eta bai eskursioak beti kaminutik, eta zein kaminutatik. Apur bat, jentea be urbiltzeko, ez da, ezagutzeko. Bai, hori da. Bai. Eta ez da baterako, Doneiako bidea Bizkaian zelangoa da? Preciosísimo, oso polita da, da bestea baino politagoa, hori argita garbi dago, eta ikusten dozu itxasoa, ikusten dozu dana berdea, eta eta baserriak, eta baserri erritik kaminua pasatzen dozu. Zartzen zarenean Bizkaian, Deba Markina oso polita, Markina Gernika, bueno, preciosísimo esaten du, ez modun. Nik Txorierriko zatia baino ez dut ezagutzen, nik Txorierrikoa naizelako. Bueno, eta gero bebai, Markina Lezama kostaldetik polita, Bilbo irtera ez da oso polita. Ez da oso polita bakigu, baina, bez Lehoieko irtera eta Astorgabez, esaten dute irterak irian, ez dira oso politak. Baina bestea, jentea geratzen da, esaten da, oso rompe piernas, baina oso polita. Eta momentuz, jente gutxiago bestien baino. Bestien aurten gehien bat dago oso masifikatuta, bai. Eta horregaitik jentea zida, naiz eta gehiago etortzen, iparreko kaminua. Gero bebai oso polita da Asturiasetik, bai, Asturias, Cantabria eta Gipuzkoan, behitzizu Juen Bierda, Donostitik gora, Igeldo, Bajatu, Zumaia, Orio, dana da polita, eta herrisiek badakigu zelan, diez, ez da. Zuek askotan egin dozue bidea, Miren? Bueno, segun nondik, bide asko egin du osorik nik hainbeste ez. Bai, mertxek esan duen lehen bezala. Egunek, Aste Santuan, edo zubietan, eta hainbat bide hasi-duz. Eta gero batez be, frantsesa eta iparraldekoa. Bai, Mertxe, zer dago zor papeletan gehiago, informazio gehiago ekarri duzu? Ekarri dut, hori hospitalero egoteko, esaten da. Bai. Gure lanaan edo egoteko, egiten dugu ikastaroak. Ikastaroak, zelan harrera hartu peregrinoi, tortze madiez, ampollekin, seguru baiez, ez da? Bai, asko, zelan, zuzendu edo zelan konpondu horrek, zauriak. Aurrera jarraitu izateko, ez da? Bai, eta egiten dugu ikastaro bat. Eta tortzen da jente espezializatuta, erizainak edo mediku bat, erakusten zelan bendak ipini, zelan ampollak zaindu, edo olako gauzak, ez da? Eta hori naiz eta jente gehiago etortzen da, ikesteko zelan gero lagundu aterpetxetan, peregrinoei. Lehen datu bat emoten izan dozu, laguntzen egon direnak Bizkaian zenbat esan dozu, 60 direla, Mertxe? Bai, voluntaria, aterpetxean voluntaria 60. Bat, aste bat, beste bat, bi aste, batzuk gauean, aterpetxetan geratu birrabe bai gauean.
Bai. Orduan bada oso esaten dute eskatzen da oso. Eskatzen da denpora eta denpora libre. Baina jende gaztea betortzen da, laguntzeko, eta beste lekutatik bebai, ez bakarri bizkaitarrok. Kanpotarro betortzen diez, egoteko aste bat bai markinan, eta bai hor Pobeinan bebai, nondartza daukazu gero, peskatxu bat disfrutatzeko, osatzeko. Eta etortzen da jentea, bai. Eta sedean, gure sedean non Zabalburun, etorri dira, etorri ziren joan den ustean, 3.345 pertson informatzeko eta kredentzialak hartzeko. Eta beste 2.000 gehiago jakitzeko, nundik nora, eta informazio pizkatxu bat hartzeko. Eta dinosu aurten, jente gehiago etorriko dela? Gehiago etorriko da, dela año Compostelano, delako Compostelano ustea, delako jente gehiago itxaten dugu. Eta zuen aholkoa begura dugu, honetan adituak zarien eskero, badakizue dakienari galdetu edo itaundu behar izaten jako. Pentsaizue, gure entzuleetarikoren batek Bizkaian zehar egin gura dagoela ibilbidea. Zein da zuen aholkoa? Aholkoa? Bueno, osorik egiteko. Osorik. Motxila gutxi. Bai, ez da. Motxila gutxi. Hori oso importantea da. Oinetakoa playerak edo botak onak, eta ez barriak, inoiz barriak. Inoiz barriak, bai. Eta gero, ez eraman gauza asko. Esaten dute oso erreza da garbitzea, eta leku guztietan dago leku bat garbitzeko, eta beste aldetik ez eraman bez janaria. Ez da oso importantzia. Bete daukazu lekutsu bat erosteko bokadiluren bat, edo pizkatxu bat frutoa, edo fruto lehorrak, edo lako digorrun. Ez eraman lehenengo egin motxila, eta gero berregin. Eta erdiak endu. Erdiak endu. Oso importantea da hori. Eta, bueno, pizkatxu bat ikezi behar duzu sufritzen, ez sufritu asko, baina pizkatxu bat, apurtxu bat, beroa, gero eraman behar duzu bai bizera bat, eta eguzkixe kremak, eguzkixeren kontra kremak, hori importantea da, baina oso ropa gitxi, eta oso espiritu ona ibiltzeko, eta hankago gorrak, pizkatxu bat. Eta burua bebai, ez da? Bueno, burua bebai, baina oso divertigarria da, topatzen duzu jente oso desberdina, eta oso berezia, eta eitzen duzu berba portugesez, brasileirokin, edo frantzez, edo euskeraz, edo nahi duzun beste. Bai, topatzen duzu hainbat hezkuntza eta hainbat jente, ez dano gazteak, adinakoa bebai, zakizu ze jente zartxu, zarrak ez dut esango, baina zartxu joeten da, eta ze ondo egiten da bebai. Bai, ez da? Eta jente asko joeten da bakarrik, ez duten nahi bestiokin joete, ez, nire maztea joeten da bere kontua, eta neure kontua, jente asko joeten da bakarrik, eta topatzen du bere bidea, nire esaten duen modun, bakoitzaren bidea da desberdina, esperientzeak, eta orduan, bueno, oso animatzen du jentea ezagutzeko herriak eta jentea. Hori da helburua, herria, jentea, eta gero ukitzen baduzu zerbait religiosoa, ez zarenean, Santiago da, bueno, bakoitzarena, ez da. Bai, ganera, Santiago ze derra ban, ez da? Claro, da oso politat, baina gero egiten da, bebai, Santiagotik Finisterrera, Muxia da, bebai, hor daude beste lau etapa, hau zaio, eta oso polita da amaitzea Finisterren. Eta amaitu aurretik, miren, Bizkaian lekuren bat aukeratu behar izan ezkero, batan bat aukeratuko gonke apartekoa, edo danak dira bardin interesgarri eta eder?
Bueno, zu badauz berexiagoak dieznak, Bai. eta bakotxa bere almenaren gora beran ere aukeratzen du. Bai. Esate baterako, Pobeinatik eta Ontonera dagoen bidea itxasertzetik leuna eta oso ederra eta baketsua. Eta beste hainbat, ez da horrelakoa. Bai, asko eta asko. Bai, bai. Ez dakit, Miren eta Mertxe eta Miren zeo zertxu tintontzian itxi dugun, apartekorik azpimarratu gurako zeunkien? Bueno, neun hori, Bilboko terpetzea, bultzatu. Behar izan dago ala. Urtean zehar. Bai, eta jentea animatzea. Ontze, aldatuko dugu sedea, eta joango gara Maiona eskilaretara. Bai. Orduan, hori dago bide... Unamunotik Begoñara egoteko. Begoñara egoteko eskilaretan, han egongo da, datorren hilean zabalduko da, segurazki, obretan daude ontsa. Bai, ze hortik bebadoa, ez da, doniako ebidean? Claro, eske hori da, sartzen zara Lezama Begoña, eta Begoña hortik justo pasatzen da, oso lekua proposa. Trena egoan, lekuan. Hor, Oialdian. Bizkatxu bat gorago. Bai, eta hor, ja, pasatzerakoan ikusten dozu ja bidea eta han egongoa gure zedean etik aurrera. Oso, bakotxak badaki orain, non aurkitu informazioa, non aurkitu zeuek, eta hemen itxi beharko dugu kontuaz, denporea joan jaku, eta, holan urrengo baterako beha, akaso aukera daukagu zeuekin berba egiteko, beraz, Bizkaiko Doneiakue bidearen lagunak, Miren Amarika, eskerrik asko Miren. Zerguri. Eta beste Mertxe Mendizabal. Bai, zeue, aukera hau emotea gaitik, eta, gure datuak edo informazioa emoteko bai aukera hau, eskerrik asko zue. Eskerrik asko, unaino etorte gaitik.